Horrela? Aizue, hau... Iru minutu, naz? Gero, ya, ez dela... Eixe, galdera eta listo, Nahi katxondo hatzi ginen da. Hostia. Kaixo, Bihurritan Ataliagea eta Baserriet Date Challenge-era etorri dira. Hau ez ateatzean? Politxe, Politxe gozoa eta handik aurrera izango gana, ateatzea, ez? Bai, Zabaldua. bai, pentsatze berdina, Bueno, Bihurri. lehenengo hau zutan bintzat, hau. 1 point. Hostia, guapa, etorri zea, Zu baita? Kagoen, sos. Eleganti, Eleganti, Hostia. La hostia, laneko horropak inda eleganti, beste bat antxeuen, gero zeliztako. Jakin izan manu egana, garrian nuen baino. Zan. Y la vela esta del Chaino. Eso es el secreto de la erakartasuna, eso se. Ega, ardo txuria pixatala. Txurille, bai. Baina ateko, ez hor lahatzeko, Ar, brillo pixatan zaizun behi egitean, jata behi handu egitean, brillo pixatola. Teitzezu, kusikozu txiribita ikusi gizu, oidean ezkeo. Ai, ama. Bueno, baserria eta Oze. baserri deitzengatik, Txintxini, marko dugu, Txintxinoski, begitara ikusi behar da oso ondo. Hola. Oin zen behar da. Hau mareatzen bazu, norreare, zaldautean mareauko, Otxura ibalde guzu, egateko Nik da hola. ez dut edaten. Ez da bate? Bakarri txampan frantzesa baka. Ostra, ez detela edaten da gero txampan frantzesa edan. Lau egunetan, Zer ikizu, efetu ikizu gero, Bai, kristona. Honeako ala txarreako, ze? Txarrerako. Txarrerako, ze? Horrela, zora biatzen azu. Hoi honek, izatea? Jo, bani gero taxista lagunei, venga, zure txera, pijama jantzi, venga, sartzen zaitut oera, horrela. Taxista bezala. Hori txampan hau izango da. Bai. Frantzeso efetu eki baldi Eiteu baina la hostia, eiteu. Aizu Bihurri, eta zu, non egiten duzu lan? Ani lan autonomo jenik, ne lan, beti mendin da naturakin lotutako lana dugenik, suegura dela, o mantenimentu dela, motozerra, desbrozara, olako... Dena. Bai, ordena hori gutxi irabiltzenik. Ni baita gutxi, Bai, Oso gutxi. Zu zeik ezu ba, zeta dira Ni turismo gastronomiko ikasi nun, Basque Culinary Center, eta, Ostra. bueno, COVID-a iritsi zan, eta oraintxe bertan, bi umek zaintza ditut. Bi ume bestenak? Bai. Norbeak, jarra behizetik Oraindik Zaintzeko? denbora daukat, oraindik. Hobena saiatzi dala, esatei, Ai. Ekartzi baino saiatzea, nik Bueno, esan nik dizut. zaintza ditut eta ja loiten dute beraien aita eta marekin, ja, hor konpon Marianto. Vale. Eta izu zure hobiak, zeintzuk dira? Ne hobi, gehiena hobi, ez tekito jabi o hobi o zea da, baina lana zea da deportea, gehiena deporte jenik. Hobi, Ibiza eta Karibe eta hori eta zaizkan Niri egatik asko, bidaiatzen asko gustatzen zait, Tailandiara jo nahi dut. Tailandia, argi bidea hor bultzatzen zian. Ui, con las especias eta horrela, Andate con luz. Anda con luz, bai. Eta baserri guztitik, bai lehiakide zein kolaboratzaile, nor erakartzen zaitu gehien? Hombre, gu danak kuadrilen egoten geha, eta erakarri persona bezala nik uste oso talde politia dela. Hombre, gu danak kuadrilen egoten geha, eta erakarri persona bezala nik uste oso talde politia dela. Bien azpitik, sorpresatxo bat dakazute? Hau. Hemendik aurra ditugu masai, ikusi. Salseo, inoiz egin alduzu trierik edo egingo hartzen duk, Aizkan, bai, aizkan txandalioren. Masai, nire betxu, Ez que se resala. Hazi ze, trio, ze. Ez, ni akarra, ni nire gizatzen zai, detxena akarrakin. Argia diztuta edo itzalita. Zertako. Aidezun arako. Bueno, zero. Nik argia, ikisteko. Loitzeko argi dire. Zuk, agarra jartzi eraziteko zenduke? Ez, hori oso itxitzia dago. Zertxena batekin baldina zaude, ertxena horrekin zaude. Eta beste otako godu etortzen azazu ze, zen duzu. Persona izan dira etxintze. Zeitxezu. Ez herri lertzen. Eta zein da zure sedukzio taktika berena, Bihurri? Ni sedukzio taktikena, ni segiratzen sedukzio taktika egin. Ni naiz, nendiko dura bezala. Ni eta kloroi, ni zeitzen ikusten egiten datorren da nolako nahi zen. Zasarentea, gai. Bai. Ikusten ez duena hori zea. Nik ez dago txarakeririk. Ez dago jauloi, ez kloroi, ez ezerre.
Hauken du marra dugu, me cago en sos, ja, jara. Aperitibo txiki bat. Cristo Nafaria, Me cago en sos. Haukateko? Honekin Hombre, claro, hori da barregarrina. A ver. Hori da, nekin ite zeltu, hau seinalie, ititzalde. Hostia, hori seinale hona da, ze. Ez, duri bizarako. Natali, kontuz, kontuz! Jarra, ja, arna, la hostia. Nila zanketatik, Kriston. No? Horraman gozatu altzen du, bultoko zeinak egola egoera berdina o zein gozen du. Bueno, igual segonekin ez, baina igual maitekin bai. Bi emakume hor zergatik ez. Edo egin daiteke baita ere baserri bi. Tio pehatze dizu igual baserri bip, zehai. Bips, ez da. Bueno, bakizute, gling, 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 gling. A ber, bakizu batxata dantzatzen? Ez. A ber, iru, bat, bi eta iru, pin, bat, bi, iru, pin, bat, Oila, bi, hostia, hau erraza da. Noski hau da batxata? hostia. Pin, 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 oso ondo. Buelta. Irutik bat, bi, irutik bat, bi, iru. Zer moz? Ondo? Bueno, baserri deitz, musu bat, biurri, beste musu bat bota. Bueno, oain gure turnua. Hala. Porque un milagro como tú ha tenido que bajar del cielo. Yo era ateo, pero ahora creo. Porque un milagro como tú ha tenido que bajar del cielo. Yo era ateo, pero ahora creo. Porque un milagro. Bueno, espero dugu gure challengea gustokoa izatea. Guk oso ondo pasa dugu eta bakizue, ostegunero challenge berri bat. Bai, eta segi, baserria ikusten da... Gora baserri! Jo, Aio! Erpe!